epaitu diezaiogun kirkien hotxari. Bertso eskolan azkenengo guna dau, eta irakasleek merendola eta izan dugu beste urtetan, baina zerbait desberdina egitea proposatzen, eta ze izango eta kirkilbia etortzea. Oporrak hartu ondoren, ibiltze ginen gu guari, jolasen eta mendia junda. Askotan etxetik deseatzen gurasok, gu etxetik bilatzeko eta gu zera mendia da. Mendia junda, eta zelaietan da kirkilen bila ibili. Hoxe egiten duen. Oaingo umeek, beste entretenimentu batzuk eta beste gauza batzu ditu, eta hau iruditzen zat galdu indala. Gure umeek ja ez daki, kirkila zer den, nik uste ez dakiela. Gero ja, kirkila izango, Atea da! Irten da. Zue bakizue zer dalata kantatzen duten kirkilek? Eta harrak emea kantatzen duen, bakizue? Kantatzen du harrak. Emea erakartzeko. Kri egiten du eta emea erakarri egiten du. Gauza hauek gero beraiek guk egin duen bezala, behek beste guzti transmititzeko hori oso importanteak. Eta umeak utxindatzea dudari gabe. Horregatik etorri garronea. Harrak ditu atzean olako bi estentxo. Ikuste zuen atzen izatxa ikuste zuen? Hola bi estentxo. Emea harrapatuko bagenu, erdian bat izango luke beste esten bat, luzea. Arrautzak eta jartzeko. Zaila izaten zen, kirkila harrapatzea. Eta azkenen bukatzen gendun, espazon zirikatu eta espazon irtetzen, txixarrikatxo bat bota, eta orduan edo itxo edo irten, bietako bat. Eta gaur ez genuen esperantza handik, ze hasten zehar ebi eta hola indo, baina gaur pixkat argitu do, eta gaina Xabierrek aurkitu do lehenengo kirkia, eta horrekin esperantzare pixkat igo gintzegu. Balkoian jarriko itxeu txorien modura, bazkaltzeko emango diegu letxuga, gurekin bizikoia kantari gustura.